Kaixo barkatu, badakizu beti psikologoa dela atzeratzen den? Ez dakit. Baina pizkat egon gara itxoiten. Bai, bueno, nerea naiz. Ni joven. Zure lehen aldia da hemen? Bai, kostatzen zait nire bizitzan norbaitek utzi duen hutsunea betetzea. Nire. Sentitzen dut berandutzea. Ezusteko bat izan dut. Julen ez da etorri? Julen, baina... A ber, Nerea, ez dakit nola hasi. Baina duela hilabete batzuk ezagutzen zintudan, oso ondo pasatzen dut zurekin. Pentsamendu negatiboak alde batera ustea lagundu zenidan, gutxienez pare bat minutu, eta nirekin atera nahiko zenuke. Bai, noski!